Mirari Gotzirekin, Aiarako emakumeen bigarren birako irabazlea izan da bera. Pizkat hitz egingo dugu bai lasterketaz eta bai bere denboraldiaz eta txirrindularitzan egiten ari duen ibilbide oparoaz. Ziklenik eta bain Mirari, zorionak lorpenagatik. Aiarako emakumeen biraren bigarren edizioko irabazlea zara, etxean irabazita, eta etapa bat eskuratuta hemen Amurrion. Kontatuko eguzu pizkat nolakoa izan den bi etapako lasterketa hau, zuretzako nola bizi izan duzun? Lehenengo etapan gogo askorekin irten nintzen, azkenean etxeko lasterketa zen, orduan ondo egin nahi nuen, egia esan ez nuen espero irabaztea, ze azkenean jende asko etorri da, jendea baita ere ondo preparatuta dago, orduan ez nuen espero. Bai etapa gogorrak zirela, baina lehenengoa askoz gogorragoa. Hori ere baita ere niretzat puntu handi bat zen, ze azkenean igoeretan ondo nabil, eta lau joan ginen, momentu egokia ikusi nuen lauron artean aurrera joateko, azkenean 3 gelditu ginen, gero 2 eta atakea jo nuen, ni bakarrik joan nintzen eta metaraino. Aipatu zu igoerak, igoeretan ondo moldatzen zaren txirrindularia zarela zu, hain zuzen ere, Larrinbeko igoera hori izan zen nolabait etapan giltzarri, hainbat buelta eman zenituzten hortik. Ez dakit aurretik, ibilbidea ondo prestatzeko aukera izan duzun, imaginatzen dut hemengoa, etxean gertu dagoen errepide bat izan da ezagutuko zenuela aurretik. Nolako izan da prestaketa hori lasterketarako, eta ez dakit aurre ikusten zenuen, hor eukiko zenuela aukeraren bat edo beste. Bai, pasadan astean ja egun guztietan egon nintzen zirkuitua ikusten, gauza guztiak ondo ikusten, ondo jakideko, eta puntu hori nik uste dut klabea zela, ze azkenean zirkuituaren leku gogorrena zen, orduan hor aurrean egon behar nintzen, ze hor lasterketa zatitu egingo zen. Hori baino lehen zatitu zen, zati ezain gogor batean zatitu zen, baina hor ikusi nuen opzio bat zela aurrera joateko eta hor. Gero igandeko etapan, Maiotoria jantzita ja, hor ere ardura batekin imaginatzen dut aterako zinela Laudioko irteera lerrotik, ez? Maiotori mantentzearen nahiarekin, helmugaraino. Bai, Maiotoria mantentzeko aleginean edo nahi. Bai, atera ginen eta bai irabazteko ere aukera ikusi genuen geneukagula, eta orduan bi gauza horiek ikusi genituen ondo etortzen zitzaizkigula, eta biak lortu genuen eta posik. Eta oso posik ez, bai taldearen zatez, irabazi zenutelako, bi etapa irabazi dituzulako eta bai zuretzako ere. Nolako izan zen, helmugara iriste hori, tropelean iritsi zineten azkenean, nola sentitu zenuen helmuga gurutzatze hori? Ni ja 3 kilometro falta zirenean aurrean egon nintzen, azkenean banekien Laudioko sarrera ezela oso ona, ze azkenean biribilguneak zeuden, eta nire taldekidea atzean neukan, esan nion ze esprina berarentzat zela, eta azkenean ja bigarren biribilgunea pasa genuenean, ja kendu nintzen, eta bera ja bestea egin zuen. Posik imaginatzen dut, ez? Bai, oso posik. Azkenean bi etapak eta generala irabaztea oso ona da uste dut taldearentzat, eta oso ondo. Hartu duzu atzeen tarterik, ez dakit orain ze datozen asteetan ze asmo duzun, imaginatzen dut bizikletan ibiltzen jarraitzea, baina ez dakit helburu zehatzik duzun. Oraindik ja bi lasterketa geratzen zaizkigu, Vuelta a Cantabria eta Bizkaiko Loreak, eta horren ostean ja atzeen bat hartuko dut, ze gero ziklokroseko denboraldia daukat, eta denboraldi horretan ondo egin nahi dut. Aiarako birara bueltatuz, aurten bigarren edizioa ospatu da, emakumeen Aiarako birako bigarren edizioa ospatu da. Ez dakit nola baloratzen duzun, horrelako lasterketa bat etxeko atarian izatea, hor daukagu ere adibide moduan gizonezkoen Aiarako bira, badara matzalaia 25 edizio eta nahiko referente abiakatuela, batez ere kadete kategorian.
Ez dakit, ibilbide hori ikusten diozume bai lasterketa honi. Bueno, nik uste dut hemengo neskentzat ondo dagoela baita ere lasterketa hau egotea eta Murreko jendea eta Lodioko jendea baita ere lasterketa hau ikustea, ze igual umeak badaude txirrindula egin nahi dutenak eta horrela ikusten dute, animatzen dira eta bueno, nik uste dut mutilen ibilbidea jarraitzea, azkenean guretzat ondo dago, uste dut polita dela eta bera horrela egiten duen. Aipatu duzu bi lasterketa geratzen direla, denboraldia bukatzeko. Denboraldiari errepaso azkar bat egingo bagenio, nahiko denboraldi polita izan da zuretzat, ez? Abiatu zenuen gainera Movistar taldearekin entrenatzen, kontatzen maiguzu pizkat nolakoa izan den, ez? 2025 hau zuretzako errepidean batez ere, baina oro har, nola bizi izan duzuntzuk denboraldi hau? Niretzat denboraldi polita izan da, azkenean hasiera ezin hobea egon zen, Movistarrarekin entrenatzea gauza oso polita izan zen, hoberekin zaude eta gero ja faenen hasi nintzen Espainiako selekzioarekin, baita ere lasterketa oso polita izan zen eta ja martxoan hasi nintzen hemengo lasterketekin eta orain arte ja 3 garaipen izan ditut, bat Santoñan, Esteian eta hemen eta niretzat junior lehenengo urtekoa naiz eta denboraldi ezin hobea izan dut. Oraindik ere ez datorren denboraldirako ere imaginatzen dut oso gogotsu ibiliko zarela, ez? Horrelako lorpenekin, ez? Lehenengo juniorreko lehenengo urtean, imaginatzen dut datorren urterako ez dakit ze asmo duzun edo ze gustatuko litzaizuken. Datorren urtean Espainiako selekzioarekin beste leku batera joatea gustatuko litzaidake, baina oraindik ziklokros gelditzen da eta Ziklokrosa aipatu duzula, errepidean, nahiko ibilbide o denboraldi borobila egin duzu, ziklokrosa tokatzen da orain behin uda sasoia bukatuta. Ez daki gehiago gogoko duzun ziklokrosa, gehiago gogoko duzun errepidea, zeinekin geratuko zinatekeen, eta ziklokrosan ere ze intentziorekin. Biak asko gustatzen zaizkit, azkenean oso desberdinak dira. Ziklokrosa guztiok gaude leku berean, ambientea desberdina da, askoz ambiente gehiago dago, baina baita ere errepidea bere gauzak ditu. Biak gustatzen zaizkit eta gero ziklokrosarako objektiboak azkenean Europeotara joatea da, azaroan dira, orduan ondo prestatu behar ditut lehenengo lasterketak, aurrean egon behar naiz, eta ikusiko dugu, baina gogotsu imaginatzen dut ere. Bai, gogozkorekin. Eta ja, bukatzen joateko, batez ere ikusita ez, txirrindularitzan, 5 bat urte dara matzazu lehiatzen, egindako ibilbide oparo hau ikusita, ez dakit inoiz jarri zaren pentsatzera ez, etorkizunean noraino iritsi nahiko zenukeen, edo ari zaren denboraldi. Azkenean, noizbait pentsatu duzula, ikusten duzu orain turra eta ojala estara ahi. Orduan, pentsatu dela, baina azkenean poliki jan behar zara, denboraldi batean erorketa bat izan alduzu eta ja aukera gutxi edo ezin duzula aukerarik esan, baina pizkanaka ea zer gertatzen den eta... Gure partetik mirari ez dakit nahi duzun gaineratu beste zerbait. Opa izugu sorterik onena, datozen hilabeteetan, datozen denboraldietan, eta gertutik jarraituko ditugu zure lorpen guztiak eta zorionak berriro. Aiarako irabazteagatik. Eskerrik asko.